Beno, niretzat euskera oso garrantzitsua izan da, baina batez ere bera unibertsitateko ikasketak Zaragozan egin nituen. Gero doktoretza Frantzian, Nantesen hain zuzen ere. Eta orduan beti ibili naiz pixkat euskaren atzetik, ez? Eta zentzu horretan ikusten ba niretzat nire herriarekin izandako lotura garrantzitsuenetako bat ba euskera izan dela, ez? Eta zentzu horretan ba hori niretzat beti garrantzitsua eta azpimarragarria, ez? Euskera.